Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao Zabalik, Azkuna Zentroaren letren nazioarteko jaialdiaren programa edatura. Jarraian, Oran Pamuk literaturako Nobel saridunaren Las noches de la peste liburuaren aurkezpena izango da. Idoia Jauregi kazetariarekin hizketan, idazleak bere azken eleberriaren sormen prozesua aztertuko du. Berrogeialdiko debekuei eta ezegonkortasun politikoari aurre egiten dieten protagonisten biziraupen eta borrokaren istorio bat. Iraganari emandako behakoa, ezinbestez orainaldiarekiko paralelismoak sortzen dituena. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao Zabalik, el programa expandido del Festival Internacional de las Letras de Azkuna Zentroa. A continuación tendrá lugar la presentación del libro Las noches de la peste, de Oran Pamuk, Premio Nobel de Literatura. En conversación con la periodista Idoia Jauregui, el escritor abordará el proceso creativo de su última novela, una historia de supervivencia y lucha de unos protagonistas que lidian con las prohibiciones de la cuarentena y la inestabilidad política. Una mirada al pasado que genera inevitables paralelismos con el presente. Welcome to Gutun Zuria Bilbao Zabalik, the expanded program of Azkuna Zentroa International Literature Festival. The presentation of Nobel Literature Prize winner Oran Pamuk's book Nights of Plague will now take place. In conversation with journalist Idoia Jauregui, the writer will talk about the creative process of his latest novel, a story about the struggle and survival of the protagonists, who battle with the prohibitions of quarantine and political instability. A look at the past which generates inevitable parallels with the present. Arratsaldeon eta ongi etorri, Mr. Oran Pamuk. Mila esker etortzeagatik ezohikoa den egun honetan, Paskoa astelena dugu, jaieguna eta hala ere ikusten dugu beteta dagoela auditorion hau eta benetan mila esker. Ezohikoa da eguna, baina Oran Pamuk jaunak nahi izan du hemen Bilbon eman hasiera bere promozio birari, bihar Madrilen izango da, ostegunean Bartzelonan izango da, baina gaur gurekin dago Bilbon eta eskerrak ematen dizkiogu hementxe alondigan izateagatik eta ez da lehenengo aldia, bigarren aldiz dago Gutun Zuria jaialdi honetan, beste behin ere, 2014an egon zan, eta gaur eskertu behar diogu bere azkeneko eleberri hau, Las noches de la peste liburua aurkeztera etortzeagatik. Zer esan Oran Pamukeri buruz, egia esan bere ibilbidea ezaguna da, liburu mordo bat idatzia da, berak sariak jaso ditu hainbat sari, Nobel saria, besteak beste, eta hainbat hizkuntzatara itzulia izan da. Euskaraz ere irakurri dezakegu Elurra, liburua, Monika Etxebarriak eta Fernando Reik itzulia, eta Las noches de la peste, gaur aurkeztuko dugun liburu hau, Xavier Gaiar eta Miguel Ángel Romerok itzulia da gaztelerara. Esan behar dizuet, Gutun Zurian ohikoa denez, 50 minutuko elkarrizketa izango dugula, eta azkeneko 10-15 minututan elkarrizketa hau zabaldu egingo dugu, eta edonork parte har dezake beste elkarrizketa horretan. Gazteleraz egingo dizkiogu galderak, Oran Pamuki, berak inglesez erantzungo digu, baina badakizue aukera dagoela euskeraz, gazteleraz edo inglesez jarraitzeko. Beraz, az gaitezen. Ezer baino lehenago, esan nahi nizuek ere bai, bukatzian ez da egongo firmarik, liburu firmarik, baina berak sinatu ditu 50 ale
salgai daudenak kanpoan. Beraz, bere sinadurarekin nahi izan ezkero, hortxe daude 50 zer hauek, liburu hauek, bere sinadurarekin. Mr. Orhan Pamuk, arratsaldeon. Thank you for the sweet words. I'm very happy to be here. Thank you for being here, and I'm nervous about your questions. Eskerrik asko, oso pozik nago hemen eta oso urduri egia. I'm okay. I'm very well. I went to Guggenheim and museum. Oso ondo nago, Guggenheim ikusi dut, Bilbon, Arte Ederren Museoa bizitatu dut ere bai. Eta asko gustatzen zaizkit museoak, beraz oso ondo pasa dut gaur, oso pozik nago hemen. La posibilidad de pasear y de ver estos museos. Guggenheim ya lo conocía de una anterior ocasión, del 2014. Hoy ha visto las nuevas exposiciones. Yes. I think you can visit a museum that once you have visited. It's permitted. Bai, nik uste dut museo hau askotan ikus daitekeela, nik uste dut behin baino gehiagotan ikusi behar dela, izan ere. Hacíamos en el 2014 en el Festival Literario Gutun Zuria, que vuelve a contar con su presencia, esta vez para hablar de este libro, Las noches de la peste. Como el propio título indica, hablamos de una pandemia. Inevitablemente tenemos que hacer referencia a una pandemia mucho más reciente, a una pandemia en la que todavía estamos metidos. ¿Cuándo empezó a escribir este libro o cuándo empezó con la idea de escribir este libro? I've been thinking of this novel for the last 40 years, actually, 45 years. 45 urtez pentsatu dut eleberri honetan, orain dela urte asko irakurri nuen Camusen Peste. Lana, nerabean nintzen orduan, eta pentsatu nuen, behin, ez dakit noiz, nik liburu bat idatziko dut pandemien inguruan, plagen inguruan. Eta beno, 45 urte igaro dira, eta orduan erabaki dut egin behar nuela eleberri bat. Pentsatu nuen nola egin, eta nik pentsatzen nuen metafizikoa izango zela eleberria, heriotzaren inguruan alegia. Hori zen nire lehendabiziko helburua. Gero, hasi nintzen pentsatzen, aurreiritziak aztertzen nitzakeela, hau da, zeintzuk diren mendebaldeko bisitarien aurreiritziak, askotan otomanoak eta musulmanak aztertzen dituzte, Istanbuleko pertsonen inguruan hitz egiten dute, eta benetan ez dakite zer diren 40 aldiak. Askotan, pentsatzen dute fatalistak direla, jainkoak bidali dituela, baina beste 20 urtez, pentsatu nuen hori izan behar zuela gaiak. Hau da, pandemiaren inguruko eleberri bat idatzi behar nuela, eta azkenengo 10 urteotan zehazki. Hasi nintzen irakurtzen, hasi nintzen doktore tesiak irakurtzen, beste hau beste. Eta aztertu nuen zein izan den pandemien papera historian zehar. Eta orduan erabaki nuen 3. plaga bezala kokatzea. Hala, gai hori aldatzen joan da apurka denboraren poderioz. Baina niretzat beti izan da kezkagarria gai hori, eta horregatik nahi nuen idatzi horren inguruan. Baina 3. plaga hori edo 3. pandemia hori hasi zen 1898an gutxi gora bera, Asian, Txinan. Hil zituen 1.000 milioika pertsona Asian, baina ia esen inor hil ez mendebaldean, ez Europan. Beraz, bai, ni ezaguna naiz, idazlea naizelako eta mendebaldeko eta ekialdeko munduak aztertzen ditudalako, eta horregatik iruditu zitzaidan garrantzitsua zela hori aztertzea. Gero, liburu desberdinak irakurri izan ditut urteotan, eta ikusi nuen, 19. mendea oso garrantzitsua izan zela, kolera pandemia bat egon zen, epidemia bat, hobeto esan da. Eta kolera izan zen, 19. mendeko pandemia nagusia. Hala, 40 aldiak egiten ziren, oso gogorrak ziren, oso zorrotzak ziren, eta gobernu desberdinek ezarri zituzten. Adibidez, Rusian edo Polonian hori gertatu zen. Herrialde horietan, pertsona batzuk asaldatu ziren 40 aldien aurka, eta nik hori aztertu nahi nuen, hain zuzen ere, idatzi nahi nuen gobernuen inguruan, batzuetan gobernuek 40 aldiak ezartzen dizkiete musulmanei, eta batzuek ez dute hezkuntza maila altua, eta askotan haserratzen ziren, eta horrela hasi nintzen honen inguruan hitz egiten. Batzuetan autoritarioak dira. Beraz, epidemia bat dagoen bakoitzean, edo horrelako arazoren bat dagoen bakoitzean, salbuespenik gabe denek jardun behar dute autoritatez. Izan ere,
jendeak beti nahi du gobernuak bi gauza egitea, babestea gaixotasunaren gandik, pandemiaren gandik, eta horrez gain jendeak nahi du bere negozioak aurrera egitea, negozioa jarraitzea, eta askatasuna errespetatzea. Utzi bakean, utzi dazu kafe bat hartzen mesedez, edo garagardo bat hartzen nire lagunekin. Beraz, zoritxarrez, soilik gobernu autoritarioek lortzen dute hori edo lortu zuten hori 20. mendera arte. Eta horiek ziren aukera zutenak pandemiak geldiarazteko. Agian, 21. mendearen hasieran hezkuntza maila altuagoa daukagu eta hobeto jarraitzen ditugu 40 aldiak. Prestakuntza maila altuagoa dugulako, funtzean. Baina nik aztertu nahi nuen antolakuntza bat, estatua dena, ezta? Batzuetan estatua autoritarioa da, edo autoritario bihurtzen da, bizitzaren ingurua barrengatik, besterik gabe. Eta gian hori egin nuen, nire herrialdeak, Turkiak, gobernu zehatzat duelako, nire herrialdean gobernua gero eta autoritarioagoa zen, eta nik pentsatzen nuen, bale, ados, 45 urte beranduago, bada garaia eleberri hori idazteko. Eta gauza divertigarri bat kontatuko dizuet orain. Nire eleberria baino lehen, plagen inguruko eleberririk onena bazegoen. Hau da, eleberri batzuk idatzi ziren hasieran pandemien inguruan eta plagen inguruan, eta niretzat onena da Daniel Defoerena. Plaga baten egunerokoa deitzen da euskaraz. Gero, Alessandro Manzzonik idatzi zuen beste liburu bat oso ona dena, eta 3. liburu ona da Albert Camusena. Beste deitzen dena. Horiek guztiak idazleak ziren eta inoiz ez zuten epidemiarik edo pandemiarik bizi, eta nik pentsatzen nuen 4. izango nintzela. De esta novela, ¿no? Así comenzó esta novela hace tantos años, con todos estos estudios, con estos autores y estas obras que han tenido esa relación con esta novela, pero lo que ocurre es que de repente llega la pandemia y la pandemia irrumpe también en este libro y modifica, cambia algunas cosas de lo que tenía previsto escribir. Okay, then this is the most popular question I've been asked in the last. Galdera hau asko egiten didate, milioiko galdera da pandemia hasi zenetik, noski. Hasiera batean, idazten nengoenean, pandemia baino lehen, nire lagunek esaten zidaten, nola hitz egingo duzu pandemia baten inguruan, nola hitz egingo duzu pestearen inguruan, hori astuta dago, nork irakurriko du. Eta gero hasi ziren deitzen, zelako sortea izan duzun, ezta? Eta aldi berean, zoritxarrez, nire 94 urteko izeko lehenbiziko biktimetako bat izan zen Istanbulen. Nire amaren aizpa zen, oso gertu bizi zen, nire etxetik oso gertu bizi zen, eta biktima bat izan zen bera. Nik oso prozesu intimoa daukat, prozesu intimoa da idazketarena, baina errudun sentitu nintzen, ematen zuen nire manuskritotik atera zela birusa eta gero edatu zela mundutik. Errudun sentitzen nintzen, jendeak esaten zidalako, zorionekoa nintzela, pandemia baten inguruan idatzi nuelako, eta hala gertatu zelako gero horren ostean. Gainera, pentsatzen nuen jendeak esango zidala koronavirusaren pandemiaren ostean idatzi nuela eleberria. Horregatik, artikulu oso luzea idatzi nuen, informazio asko daukadanez eta asko irakurri dudanez horren inguruan, hau da, doktoren tesiak irakurri izan ditut gai horien inguruan, istorioak irakurri ditut pandemien inguruan, eta sentsazio hori neukan, hau da, banekien gizakiak nola aportatu ziren pandemietan. Beraz, artikulu luzea idatzi nuen, New York Timesen argitaratu zen, eta Espainian El Paisen argitaratu zen, eta nire helburua zen artikulu horrekin nire iritzia ematea. Esan nahi nuen, gizakiok panikoa sentitzen dugula, baina horrez gain esan nahi nuen, aizu, eleberria idazten ari naiz, eta urteak daramatzat idazten eleberria hau, eta badago beste gauza bat, divertigarria dena, ez dakit zuentzat, baina niretzat bada. Hala, editore asko ditut, 50 dira, eta berehala hasi ziren postak bidaltzen, esan zidaten mesedez amaitzeko eta argitaratzeko oso gai garrantzitsua zelako momentu horretan.
Eta nik esan bezala oso astiro idazten dut, eta gizakion mentea ilusioz beteta dago, eta oso pozik nengoen bukatu nahi nuen eleberria, baina aldi berean apur bat errudun sentitzen nintzen esan bezala. Nik bihotz-bihotzez esan nuen eleberria bukatzen nuenean pandemia bukatuko zela, hori ez da gertatu, zoritzarrez, orain dela 13 hilabete argitaratu nuen Turkian, eta oraindik pandemia bete-betean zegoen momentu hartan. Eta erantzun bat da, askok esaten didatelako zorionekoa izan naizela. Konfinamenduek jarraitu dute Turkian, indarrean egon dira, eta oso ondo saldu da nire liburua. Ni pozik nengoen, baina bigarren konfinamendu bat heldu zen orduan, eta ni privilegiatua naiz, zaindari bat daukat, eta atera nintzen, argazkiak egitera, eta banekien poliziak ni eta nire zaindaria gelditzekotan esan nezakela hori, hau da argazkiak egin behar nituela. Eta horregatik Istanbuleko kale nagusitik ibili al nuen, baina momentu hartan utzik zegoen askotan jendetza egoten da, eta erakusleio asko zeuden. Liburutegien erakusleioek nire liburu asko zituzten, baina inork ezin zituen erosi nire liburuak, beraz, bizitza ironiaz beteta dago. Batzuetan, jendeak esaten du, ezin duzula inoiz ironia inventatu, ironiak beti irabazten duelako partida. En esta pandemia de la que nos habla, y esta pandemia que cuenta la novela sucedió hace más de 100 años, y quizá esto es lo que más nos extraña cuando leemos Las noches de la peste, que hay párrafos enteros que sirven para representarnos lo que ha ocurrido con el COVID-19. Pero vayamos a la novela, hablemos, situemos 1901, una isla del Mediterráneo. ¿Por qué en esta zona geográfica? Okay, I needed an island because I Uarte bat behar nuen, isolamendu egoerak erakusten dituztelako uarteek, islek. Elurra da nire aurreko eleberri bat, eta hauze bezalase politikoa da elurra eleberria. Ez da erabat politikoa oraingoa, baina badauka eduki politikoa ere bai, elurrak bezalase. Elurra itzela zen, eta isolatuta geratu zen uarte hori, irla hori. Kasu honetan, irla bat da, 40 aldi bat dago indarrean momentu horretan, eta horrek esan nahi du isolatuta daudela momentu horretan. Isolamendu egoerak dira oso garrantzitsuak, eta asmakizuna dira, asmakizun literarioa. Gizakiok bitzikeria handia daukagu, jakin nahia daukagu. Batzuetan, Amazonan, 10 pertsona ateratzen dira bizirik, hegazkin batek istripu bat duenean batzuek besteak jaten dituzte, eta gizakion buruak asko lan egiten du egoera horietan edo itsasontzi bat ondoratzen da, eta askotan aztertzen dugu zer gertatzen den, eta García Márquezek bere Mundos Perdidos liburuan hori aztertu du. Istorio hauek isolamendu istorioak dira funtsean. Eta isolamendu kasuetan trama asko aldatzen da, oso azkar aldatzen da. Eta eskutuan dagoena, hau da gure gizakion burmuin honetan dagoena, eskutuan dagoena, ateratzen da eta gizartean gertatzen dena ikusgarriagoa da egoera zehatz hauetan. Horrez gain, gehitu nahi dut, nik Daniel Defoe asko errespetatzen dudala. Berak lehenbiziko eleberria idatzi zuen Robinson Crusoe isolamenduaren inguruan eta hoberena plagen inguruan. Plagen egunerokoa deitzen dena eta bera oso sortzailea zen. Beti idazten zuen dirua irabazteko, noski. Hori oso garrantzitsua da esatea. Beraz, isolamenduak eragiten du istorioak azkarrago garatzea. Hala, irudimenezko mingeria irla da protagonista nire eleberri honetan, eta protagonistek bizitzen dute frantsesek ikusi zutena edo bizi zutena 200 urtetan. Nire protagonistek bizitzen dute hori 20 hilabetetan, eta nahi nuen eleberria politikoa izatea. Horregatik irudimenezko irla bat aukeratu nuen protagonista izateko, kokalekua izateko. Ez nuen aukeratu Kreta edo Txipre adibidez.
ez nituen Mediterraneoko edo ekialdeko Mediterraneoko irla ezagunak aukeratu. Nahi nuelako eleberri alegorikoa idaztea, nahi nuen gainera errealista izatea, eta ez nuen nahi nire kritikoek esatea hori ez dela gertatu adibidez. Errege horrek, errege aldi desberdina izan zuen, ez zuen hainbeste izan agintaritza, hau da, ez nuen nahi kritikoak sartzea zehetasun historikoetan, nahi nuen historioa aztertu baina modu orokorragoan, eta nire eleberria zehatza izateko ikerketa lan handia egin nuen, horretarako hain zuzen ere, baina datak baino gehiago aztertu nituen ohiko bizimoduak, zer egiten zuten, zer jaten zuten, noiz agertu zen elektrizitatea, zer egiten zuten, zer arropa erabiltzen zuten, zer objektu erabiltzen zituzten, nolakoak ziren komunikabideak, itsasontziak, hori oso errealista da. Nik ikerketa lana oso sakona egin dut. Baina politika gertatzen da irudimenezko irla batean, eta bai, oroar ari naiz. Baina bertan gertatzen den politika da gizakiaren politika, gizateriaren politika, edo egoera hauetan egiten dugun politika da. Hau da, imperioak egon dira, Austro-Hungaroa, Otomanoa, eta bere egitura desegiten denean, imperio horietan, estatu txiki desberdinak sortzen dituzte normalean, eta bapatean esaten dute, zu mingeriakoa zara, zure hizkuntza desberdina da, zure bandera desberdina da, eta nik horren inguruan idatzi nahi nuen hain zuzen ere. Concentrado en esta isla, los personajes viven situaciones que si no vivirían, se prolongarían en el tiempo. Los sujetos protagonistas de la novela son varios, pero ¿cuál elegiría usted para decir protagonista principal de la novela? Of course, the doctor who was sent there by Abdul Hamid, the Turkish. Abdul Hamid autokrata otomanoak doktore bat bidali zuen bertara. Eta Victoria erreginaren antzekoa da, baina Turkiakoa kasu honetan. Hala, gobernadore handia izan zen, azkenengoa Imperio Otomanoan, noski. Autokrata zen, noski, baina horrez gain, mendebalde izaera zeukan, zekien zer zen medikuntza islam politiko asmatu zuen, baina horrez gain, modernizatu nahi zuen Imperio Otomanoa, farmaziaren eremua, abeltzaintzaren eremua, hori guztia modernizatu nahi zuen, baina oso errepresiboa zen maila politikoan. Adibidez, parlamentua itxi zuen eta kritikoak bazituen, espetxeratzen zituen. Beraz, saiatu nintzen orekan jartzen bi elementu horiek, eta gainera egungo Turkia hartu nuen kontuan. Nik idazten dut, baina idazten dut ez soilik arrazoi batengatik, arrazoi asko daude, eta horiek eramaten naute gai bat aukeratzera, gai politiko bat edo beste aukeratzera, alegia. Eta gainera, batzuetan idazten dut maite ditudalako Mediterraneoko irla horiek, mendebaldekoak eta ekialdekoak, adibidez txipriotak daukagu, greziarrak daukagu, eta elkarrekin bizitzen saiatzen dira. Beraz, galdera bada, zer den gehien interesatzen zaidana politikoki, eta ez diazu galdetu, baina niretzat politikoki interesgarriena zer da. Nik nahi nuen idatzi gauza baten inguruan. Hala, azkenean imperioak desegiten dira, horren inguruan hitz egin nahi nuen, eta Sas, Sultan, Kaiser, Raiser desberdinak daude, baina desagertzen dira erregeak azken finean. Eta zer gertatzen da? Mundu sekular berria sortzen dela eta ireki behar garela. Ireki behar dugula gure jarrera horien gana. Baina, orduan, herriak pentsatzen zuen lider erlijiosoak zirela, haientzat jainkoaren itzala ziren. Eta batzuek ezaugarri divinoak esleitzen dizkiete, beste batzuk sekularragoak dira, baina azken finean zer gertatzen da? Haiek gobernatzen dituztela elizak. Hau da, musulmanen kalifa zirela Imperio Otomanoan, eta desagertzen denean, agintari horiek desagertzen direnean, hezkuntza maila basua duten herritarrek galduta daudela sentitzen dute, nola bidaliko duzu gerrara beste pertsona batzuk hiltzera eta bere bizitza arriskuan jartzera. Beraz, imperioak erortzen direnean, sultanak eta erregeak ere erortzen dira, baina garrantzitsuak ziren herria motibatzeko. Hala, Imperio Otomanoan jendeak ez zuen esaten nik
nire banderaren truke hil nahi dut. Ez, jendea hasi zen herriaren eta banderaren alde hiltzen, estatu nazioak asmatu ostean, ordura arte, bere erregengatik hiltzen ziren. Beraz, erregea desagertzen da eta legenda berria sortu behar da, mitologia berria. Eta nire eleberriak nolabait horren inguruan hitz egiten du. Mitologia sekularren asmakizunari buruz hitz egiten du. Adibidez, Errepublikako sortzailea aipatzen da, eta elkarrizketa bat sortzen da, iluntasunean, hizkuntza arraro horrekin gero exageratzen da, eta hor ikusten dugu mundu guztia saiatzen dela hori gogoratzen, eta jendeak zer nahi du? Jendeak nahi du gai hori aztertu, eta niretzat gai hori ere oso garrantzitsua zen. Pandemien psikologiarekin batera, jakin nahi nuen nola portatzen garen pandemia bat dagoenean, eta zer egiten dugun beldur handia daukagunean. Batzuetan pentsatzen dugu ez dagoela irten biderik, eta zer gertatzen da egoera horietan, hori aztertu nahi nuen. La epidemia ya ha llegado, los rums y musulmanes más ilustrados de la isla ya eran relativamente conscientes de que se encontraban a las puertas de una gran catástrofe. Pero también había algunos isleños que no tenían miedo porque su capacidad de imaginación no alcanzaba para tanto. Es lo mismo que nos ha pasado a nosotros en esta pandemia. Con las primeras noticias de la pandemia fuimos incapaces de entender la envergadura de lo que se nos venía encima. I think the difference between, and there are lots of difference, what we today Desberdintasun asko daude. Desberdintasun asko daude gaur egungo eta orain dela 1 urteko egoeren artean. Baina, lehenik eta behin zintzoak izan behar dugu horren inguruan. Kultura maila asko handiagoa dugu. Soilik otomanoen 105 garai hartan idatze edo irakur zezakeen. Gehienak greziarrak ziren, ortodoxoak ziren. Aitzitik musulmanak nekazariak ziren, ez zuten hezkuntza mailarik, beraz oso zaila zen horiek konbentzitzea. Eta konbentzitzea neurriak hartzeko 40 aldi bat egiteko, ala Erdi Aroan bezala, pentsatzen zuten zigor bat zela, jainkoaren zigorra zela, hori pentsatzen zuten. Islam, this is coming from nature of uneducation. Hori gertatu zen ez islamagatik baizik eta ignorantziagatik, ez jakintasunagatik, eta behin hori gertatzen denean, erkidegoek eta liderrek botere gehiago lortzen dute, gobernuak zerbait esaten duelako eta orduan boterea duelako esateko ezetz jendeari. Baina zein zen galdera, barkatu, galdu dutaria? Este párrafo, si ahora la imaginación nos había permitido anticipar lo que nos venía con esta epidemia o no. No habíamos tenido la imaginación tampoco de anticipar lo que el COVID-19 podía suponer. I'm sorry. The difference is, today, first of all, Badago aldea, lehenik eta behin. Badago alde bat, baina gustatuko litzaidake lehenik eta behin zerbait esatea. Pandemia batek 3 pertsonetatik bat hiltzen zuen. Hala, koronavirusak, unerik txarrenean, pertsona bat hiltzen zuen 100 pertsonetatik. Beraz, basua zen datua, baina beldur handiagoa geneukan beste plaga horiekin alderatuta. Erdi Aroko pandemiekin alderatuta beldur handiagoa geneukan. Zergatik? Egunero, telebistan, ikusten genituelako pertsona asko entubatuta. Nik 75 urte baino gehiago ditut, eta nik pentsatu nuen, ai ama, hori nire gertatuko zait, distantzia soziala mantendu nahi nuen beldur nintzelako. Orain, aitzitik informazioa daukagu. Eta beldurra edukitzea ona da, behin beldurra duzunean gobernua entzuten duzu, hau da, jaramona egiten diozu, hau da, arreta jartzen diozu, ez duzu hainbeste defendatzen zure banakakotasuna. Usten diozu pentsatzeari zerbait sartu dutela estatu batuetakoek txertoetan. Oso garrantzitsua da beldurra izatea araua jarraitzeko 40 aldiak egiteko eta horretarako heriotzaren beldurra izan behar dugu. Eta nolabait, ona izan zen informazioa edukitzea eta informazioa geneukanez, informazio nahikoa noski, prestakuntza eta informazioa genituen eta telebista genituen eta egunero gauean albisteetan hori ikusten genuen. Daniel Defoe
idazleak bere eleberri idatzi zuen bere garaian, eta berak ez zuen pandemiarik bizi, bere osabak bai, baina berak ez zuen pandemia bat bizi. Hala, garai hartako adituek esaten duten bezala, kuaderno bat aurkitu zuen bere osabarena, eta bertan ohar ezberdinak zeuden pestearen inguruan eta eleberriaren antzeko zerbait idatzi zuen, editore ona behar zuen, baina zerbait duina egitea lortu zuen. Eta orduan, Londreseko iparraldean eta hegoaldean bizi ziren bi pertsona elkartu ziren, eta orduan, peste eta plaga handia elkartu ziren. 3 pertsonetatik bat hiltzen zen garai hartan, eta bata besteari esaten zioten oso gauza txarrak gertatzen ari zirela. Hori zen, zeukaten informazio bakarra. Hau da, biziraun behar zuten egoera horretan. Ez zuten telebistarik ikusten, ez zuten grafikarik, ez zuten estatistikarik ikusten, eta soilik intuizioa zeukaten pandemia horretan bizirauteko eta beldur ziren. Zergatik, jendea hiltzen zelako. Eta ezjakintasun maila oso handia zen, baina asko hiltzen ziren. 3 pertsonetatik bat hiltzen zen. Gu ez gara inbeste hil, baina beldurra izan dugu beste arrazoi batzuengatik. Eta zein da gizakion erantzuna pandemien aurrean? Batzuetan, gizakiok antzeko erantzunak ditugu. Kasu batzuetan erdiaroko gizakiak bezala portatu gara. Batzuetan ukapena egon da, hau da negazioa egon da, zurrumurruak egon dira, gero zurrumurruak eta negazioa, eta juduak daude, kristauak daude, musulmanak, turkoak, alemanak, askok esaten zuten txinatarrek ekarri zutela virusa, beste batzuek ekarri zutela, beraz, zurrumurru asko zeuden, negazioa nabarmena zen garai hartan, eta hasieran gobernuek ezin dute hori kontrolatu, hasieran izan ere gobernuek ukatzen zuten, baina gero gorpuak pilatzen zirenean oso berandu zen, zifrak itzelak ziren, heriotza pilo zeuden, eta batzuetan kolapsatu egiten dira gobernuak. Errenazimentuan, Florentzian hori gertatu zen, baina gero gobernu berriak sortzen dira, edo matxinadak egoten dira, hori gertatu zen adibidez kolerarekin, matxinatu egin zirela herritarrak. Eta horrek bultzatu zuen nire irudimena eta ideia berriak sortarazi zizkidan. Se sentía a veces zarandeado por la fuerza imparable de la peste, como si fuera una gran ola metafísica. Así que las autoridades también se sienten zarandeadas y empujadas por esta fuerza impresionante que tiene una pandemia. Pero con la información que tenemos ahora, que es muy diferente a la que tenían en 1901 y en otras epidemias, ¿cómo explicamos el negacionismo hoy en día? Un negacionismo que ha sido importante, que sigue siendo importante. Yes, I really cannot understand the psychology of the denier. Nik ezin dut ulertu negazionisten psikologia. Nik eleberriak idazten ditut, eta batzuetan harro nago. Esan dezakedalako, nire lana da ulertzea, nire lana da askotan beste batzuen lekuan jartzea, eta beste batzuen buruan sartzea, naiz eta horiek oso desberdinak izan, pertsona horiek oso desberdinak izan daitezke, beste batzuek beste gauza asko egiten dituztelako, nirekin alderatuta, baina nik, zer egin behar dut, horren lekuan, pertsona horien lekuan jarri behar dut, hala, pertsona ja fundamentalista musulmana da, elurraren eleberrian blood da, pertsonaia hori, eta ni saiatu nintzen ahalik eta hoberen egiten ez zilegitasuna emateko baizik eta ulertzeko eta idazteko bera izango banitz bezala. Nik ulertu nahi nuen zergatik egiten zuen hori, zergatik jarduten zuen horrela, eta zer nahi nuen, nik nahi nuen irakurleak esatea bai, orain ulertzen dut, orain badakit zergatik izan daitekeen pertsona bat fundamentalista islamikoa, eta horrek ez du esan nahi, nik onartzen edo babesten dudanik, baina bere lekuan jarri behar nuen eta ulertu behar nuen pertsona hori, eta asko gustatuko litzaidake idaztea beste gauza batzuen inguruan, asko gustatuko litzaidake idaztea dialektika horrekin. Gustatuko litzaidake negazionisten dialektikarekin idaztea, baina niretzat oso zaila da hori ulertzea. Horregatik ez dute zer esan nahi horren inguruan modu orokorrean, ez dute esan nahi orokorrean zergatik diren negazionistak. Niretzat oso harrigarria delako, ezin dut pistarik eman. Agian gobernuarekin haserre daude, agian haientzat aukera bat da. Ezetz esateko gobernuak esaten duela ezetz esateko aukera bat da haientzat.
Estatu Batuetan egoten naiz, eskolak ematen ditut Kolumbiako Unibertsitatean, eta askotan joaten naiz Estatu Batuetara. Eta oso arrakastatsua den doktore batekin hitz egin nuen, medikuntzaren eremuan aditua da, baina negazionista izan da alderdi askotan. Gauza asko ukatu ditu pertsona horrek. Naiz eta aditua izan, esan bezala. Berak ez zuen esaten ez dagoela gaixotasunik edo txertoak ez direnik onak, baina berak esaten zuen, zuk ezin duzu nire gorputza ukitu, hori ez dago konstituzioan. Non dago nire askatasuna, beraz oso euskorra da gai hori. Eta orain gustatuko litzaidake Turkiaren adibide bat ematea. Adibidez, Estatu Batuetan, nik ikusi nuen ideologia bat zegoela. Negazionisten ordezkariak egunkarietan zeuden eta pertsona serioak ziren niretzat apur bat zoratuta daude, baina Turkian aitzitik ez dira egunkarietan agertzen. Agian badaude sare sozialetan, noski, baina ez daude egunkarietan. Erdoganen alderdiak kontrolatzen ditu egunkariak eta horregatik zentsura jartzen zuten, hau da, geldiarazten zituzten horrelako argitalpenak, eta ni oso kritikoa izan naiz Erdoganekin gauza askorengatik. Espetxeratu ditu idazle asko eta kazetari asko, eta horietako batzuk nire lagunak dira. Demokraziarekin amaitu dute, baina nik uste dut koronavirusaren krisialdia zuela gaizki kudeatu, ez beste batzuek baino okerrago. Bizitzaren ironia bada ere, 2020ko martxoan, ni New Yorken nengoen eskolak ematen pandemia hasi zen, panikoa nabarmendu zen eta edatu zen mundu osoan. Pertsona guztiak itzuli ziren etxera eta psikologikoa zen, hau da, mundu guztiak nahi zuen etxera itzuli. Eta 2020an, New Yorken, Trumpek esaten zuen, apirilerako hau bukatuko da. Ni Istanbulera joan nintzen. Hegazkin bat hartu nuen, eta beldur handia neukan. Oso beldurtuta nengoen momentu hartan. Eta nahi nuen nire eleberria amaitu, pentsatzen nuelako egingo nuen azkenengo gauza izango zela, nire etxeko lehiotik adibidez meskita bat ikusten dut. Eta paper bat jarri zuten, eta esaten zuen paper horrek, koronavirusagatik meskita guztiak itzi ditugu. Beraz, Erdogan diktadoreak ematen zuen oso sekularra zela eta oso aurreratua zela, baina Estatu Batuetako presidenteak zer egiten zuen, ematen zuen erdi aroko presidente bat zela. Eta gero esan zuen, beno, berriro ere ireki behar dira meskita, gero berriro ere igo ziren kasua berriro ere itzi ziren meskitak eta bar luze bat. Historia política que hay en esta novela, toda la historia de pandemias, cómo se vive la pandemia, con todos esos detalles a los que usted hacía referencia, todo ese realismo que aparece en el relato. Y tenemos también una trama detectivesca, pues que se buscan a los causantes de varios asesinatos. No vamos a adelantar mucho, pero hay varios asesinatos, prácticamente la novela empieza con uno de ellos. Y aquí hay dos teorías. En la trama detectivesca hay quien defiende las posiciones de Sherlock Holmes para seguir la pista de los asesinos. Porque tenemos un sultán al que le gusta Conan Doyle. Okay, so the invisible main, one of the main characters of my novel is Abdul Hamid. He was Pertsonaia nagusietako bat da Abdul Hanin, autokrata bat zen, baina Victoria erreginaren antzekoa zen, Ingalaterrako Victoria erreginaren antzekoa, alegia. Oso garrantzitsua zelako, garrantzitsuena. 34 urte egon zen, erregealdi oso luzea izan zuen, aldaketa asko bizi izan zituen, nolabait islamista zen, baina horrez gain modernizatu nahi zuen herrialdea. Eleberrian ez dugu ikusten. Ikusten dugu interesatzen zaizkiola detektibe eleberriak. Baina, horrez gain, asko gustatzen zitzaizkion novela horiek, detektibe eleberriak gustatzen zitzaizkiolako eta oso paranoikoa zelako. Beraz, divertitzen zen, entretenitzen zen irakurtzen eta bere idazkarietako batek bere biografia idatzi zuen. Eta nire eleberria oinarritzen da biografia horretan. Patxa asko egon dira, patxa otomano asko egon dira, eta biografia horietan oinarritu naiz nire eleberria idazteko.
Bere portaera autokrata batena zen, zentsu askotan. Adierazpen askatasuna mugatu zuen, eta beste gauza asko egin zituen, eta gainera metodo tradizionalak ospatzen zituen, kontserbadorea zen. Baina aldi berean, eta horrez gain, gozatzen zuen Sherlock Holmesekin. Hala, gizaki baten fantasia bat da, oso pertsona adimenduna da, eta mahai batean jesartzen da, pistak hartzen ditu, eta konponbide bat aurkitzen du pertsona horrek. Beraz, oso adimenduna da. Konbintzentea da, baina divertigarria da, irakurtzen, ematen du pertsona horrek jokatzen duela. Sakean jokatzen duela, ematen du. Sherlock Holmes oso adimenduna da. Eta Abdul Hamid asko disfrutatzen zuen berak hori irakurtzen. Eta niri ondo iruditzen zait, eta gero hilketa bat dago irla horretan, eta gero, eta Abdul Hamidi Conan Doyle gustatzen zitzaion, hori historikoa da. Berak gozatzen zuen hori irakurtzen. Eta hortik aurrera, nik ondorioztatu nuen, eta hori nire irudimenaren parte da, berak hilketak konpondu nahi zituela, edo ikertu nahi zuela zer gertatu ote zen. Eta beraz, berak nahi zuen medikua zen patxa horrek konpontzea gertatutakoa, hori zen bere nahia. Nahi zuten arazoa konpontzea, besterik gabe. Turkian norbaitek lege arazo bat badauka eta batek ez badu konfesatzen, jipoitzen dute eta 10 minututan dena kontatzen dute. Ez da beharrezkoa Sherlock Holmes egotea baldin eta torturak erabiltzen badituzte, baina Abdul Hamid fantasiatzen zegoen. Fantasiatzen zuen ideia horrekin. Berak nahi zituen arazoa konpondu Sherlock Holmesen eleberrietan gertatzen den bezala, baina agian nire eleberrian galdera bat egiten da. Hau da, torturaren kultura hori baduzu eta lege sistemak torturara eramaten badu, orain arte, Imperio Otomanoan legezkoa zen tortura. Oso gutxira arte. Orain dela oso gutxira arte, legala zen, eta bai, inkisizioa egon zen Espainian, badakizu esertaz ari nahi zen. Beraz, hori gertatzen zen nire herrialdean. Referencias literarias de la novela. Otra es Orhan Pamuk. Orhan Pamuk aparece como uno de los protagonistas también de la novela. Se le menciona. La narradora le menciona a usted. It's a small character. I appear in my novels once. Bai, oso paper txikia da. Hitchcock bezalakoa da, ez da, berak bere agerpenak egiten ditu, baina txikiak dira. Baina horrek ez du argudioa aldatzen. Hitchcock ez da agertzen eta esaten du, aizu, Hitchcock naiz, ez da asko aldatzen argudioa. Ni postmodernista erradikala nintzen nire gazterian eta irakurlei esaten diet, aizue, kaizo, fikzioa da hau, ez sinestu guztia. Bertolt Brechten alineazioaren antzekoa da. Ni agertzen naiz nire eleberrietan, baina ez hartu oso serioki, ez da inbesterako, ez da? Sinadura bat da, nolabait esatearren. En la parte final, cuando la narradora de esta historia cuenta lo que ha pasado después, cuando ya han terminado los hechos que se relatan, años después, donde están esos personajes, y también dice que la costumbre de matar a escritores y periodistas por las calles, con el respaldo tácito del Estado, es una tradición que todavía perdura después de más de 100 años y que se inició en ese periodo en el que se cuenta. Y usted ha tenido problemas con la justicia de su país por sus declaraciones en torno al genocidio armenio, pero más recientemente también por este libro. ¿De qué le acusan? Yes, okay. Yes, that's a sad detail. It's not even a detail, it's a graver thing. But for example, my friend, Armenian journalist Hrant Dink, who talk a bit about the genocide, Armenioa den lagun bat daukat, nire lagun armenioa hil zuten. Eta horren ostean, Erdoganek 3 zaintzaile jarri zizkidan orain bakarra daukat eta batzuetan txantzak egiten ditut. Galdera asko egiten badizkizute ez duzu gehiegi kritikatu behar Turkia lehen 3 behar nituen eta orain bakarra.
Beraz, hobera noa. Hilketak egon dira, kazetariak erail dituzte kaleetan, eta nik uste dut hori tradizio bat izan zela. Oso tradizio egonkortua. Turkia, baina espero dut hori desagertuko dela. Horrez gain, seinale bat da, demokrazia hasten denaren seinale da, baina zergatik. Txinan ez dituzte kazetariak hiltzen kalean, espetxeratzen dituzte eta inork ez du ezer esaten. Beraz, gobernuak ezin du ezer geldiarazi. Beraz, demokrazia apur bat badago eta ezin baduzu lortu kazetariek zerbait esateari ustea legezko metodoen bidez, bai, gobernuak hori egiten du. Hilketak antolatzen ditu beste modu batera. Hori argi dago. Baina, Txinan edo Errusian ikusi duzu hiltzen dituztela kalean? Ez, Errusiarrak hiltzen dituzte Ingalaterran, bere herrialdean ez dutelako egin nahi hori. Hau da, ez dituzte hil nahi bere herrialdean. Beraz, ironia hor dago. Zein da ironia? Kazetariak kalean hiltzen badituzu zergatik. Zergatik da, demokrazia dagoelako, ezin dituzulako espetxeratu eta besterik gabe hor utzi, ilegala delako. Eta horregatik kalean hiltzen dituzte. Eta hori lotuta dago beste gauza batekin, intolerantzia handia dago. Gandhi, fanatiko batek hil zuen, nik uste dut ez zuela gobernuak antolatu. Nik uste dut Indiako gobernuak ez zuela hori sekretuan antolatu. Nik uste dut fanatiko batek hil zuela Gandhi. Izan ere, hinduei esaten zien berak, toleratu behar zutela eta atseginak izan behar zutela musulmanekin. Hori izan bere mezua. Galdera politikoa egiten didazu? Kazetariak hiltzen dituzte, ala ez. Nik uste dut, aurten ez dela hilketarik egon. Nik oraindik ere zaindaria daukat, zaintzaia daukat, eta batzuetan nire emazteari esaten diot. Aizu, zaintzailea izan dut 20 urtez, agian orain ez da beharrezkoa eta berak esaten dit. Ez, espero dugu ezer ez gertatzea. Orain dela gutxi, ikerketa bat egiten ari nintzen. Eta ironikoa izan naiz nire iruzkinetan. Hala, Kemal Atatürk sortzailea izan da eta esaten dute, gobernuaren aurka egin dudala, baina nik ez dut kritikatzen. Hala eta guztiz ere, esagerazioa nabarmena da edabideetan. Hori egiten dute beti, esageratzen dute beti. Beraz, gerta daiteke, fanatiko batek ez hiltzea, baina agian norbaitek jipoitzea, hori gerta daiteke. Fanatiko batek jipoitzea gerta daiteke kaleetan. Batzuetan, krimen antolatuak daude. Eta hori gertatzen denean konplexuagoa da. Konplexuagoa da, baina zer gerta daiteke? Nik zaintzailea daukat, batzuek irainak esaten dizkizutelako, edo gerta daiteke jipoitzea adibidez. Horregatik daramat zaintzailea eta horregatik dago nirekin zaintzailea. Horregatik hain zuzen ere. Por este libro parece muy endeble, ¿no? No se soporta legalmente esta acusación. ¿Ha quedado olvidada o todavía se mantiene? Okay. First, when it happened, I behaved a bit. I went to a lawyer, and then my lawyer is. Gertatu zenean, abokatu baten gana jo nuen. Nire abokatua, ni baino nagusiagoa den gizon bat da, 10 urte nagusiagoa da, eta oso adimenduna da. Bera, sortzailetako bat da, alderdi sozialisten eta komunisten sortzailetako bat, eta Turkiak gero alderdi horiek debekatu zituen, baina bera oso jakintsua zen. Eta berak esan zidan, abokatuak esan zidan, Pamuk jauna, zer nahi duzu? Gauza handi bat edo txiki bat egin? Zer nahi duzu? Arreta publikoa lortu nahi duzu edo ez? Nik esan nuen, ez dut nahi. Joan nintzen fiskalarenera, hilabete batzuk eman nituen berarekin hitz egiten, eta ez nuen ezer esan horren inguruan. Eta gero filtratu zen. Eta egunkarietan agertu zen informazio hori. Eta joan nintzen fiskalarenera, eta esan zidan aizu, gutun asko daude, kesa gutun asko daude, horrela funtzionatzen dute fiskalek Turkian askotan. Pamukek irainak esaten ditu bere liburuan. Iraingarria da bere liburua. Askotan, jendeak esatzen da, eta fiskalak zerbait egin behar du horrelako gutuna jasotzen dituenean. Izan ere, batzuetan, pertsona batzuek egin nahi dute, eta azkenean bidaltzen dute. Esan bezala, nire abokatua oso jakintsua da, eta esan zidan, Pamuk jauna, ez kezkatu, ez da ezer gertatuko. Hori izan zen bere erantzuna. Eta ni ados nengoen, ez nengoen oso kezkatuta. Baina aldi berean, nire estatu batuetako lagunek ez zuten ulertzen.
ala, borroka politiko baten parte da, funtzean. Irakasle onak daude adibidez institutuetan, asko liberalak dira, demokratak dira, eta horietako askok institutuan edo unibertsitateetan nire liburua eman diete ikaslei. Irakasle askok egin dute hori. Beraz, agian bere etzaiak hasiko dira hitz egiten horren inguruan. Agian bere etzaiak hasiko dira hitz egiten gai horien inguruan. Autoritarioak diren eta eskuinekoak diren pertsonek agian ez duten nahi bere seme-alabek irakurtzea eta hori da jokoaren parte. Beraz, fiskala jakin badaki jokoaren parte dela, nik badakit ez dudala bukatuko espetxean, baina hori da hedabideen jokua. Bandera iraitzen duen pertsona, ez da pamuk, askotan hori jasan behar da. Eta beti hartu izan ditut kasuak horrela, jarrera honekin. Epaitegi batera bidali ninduten, genozidioaren inguruan hitz egitera, genozidio armenioaren inguruan hitz egitera, baina hori kezkagarriagoa zen eta 3 zaintzaile izan dituen mehatxu handiagoa zelako. Las mujeres. La narradora de esta historia es una mujer, una de las protagonistas fundamentales también es una mujer, y de las mujeres también se dice el mundo otomano, donde las mujeres son confinadas en harenes como si fueran pájaros enjaulados y tratadas por sus hombres como esclavas o cuando menos ornamentos decorativos. En la actual Turquía, ¿cómo han cambiado las cosas para las mujeres? Well, current Turkey is not Ottoman Turkey. Orain ez gaude Turkia otomanoan. Turkey, let's get this right. Bi emazte edukitzea ez da legala eta debekatuta dago Turkia sekularrean. Baina nola sentitzen dira haremetan orientalista zarela esango nuke, nik ez dut aukerarik izan bertan bizitzeko, baina ziurazki itzela izango da, ez da fantasia amerikarra. Haremak existitzen ziren. Baina zein da funtsezko arazoa? Hala, badago arazo bat, eleberri historiko bat idazten duzunean herrialde musulman batean, eta zein da arazoa? Arazoa da emakumeak haremetan bizi direla. Hori da arazoa. Hala, klase basuko emakumeak ateratzen ziren erosketak egitera, baina klase altuko emakumeak ez ziren etxetik ateratzen. Eta paradoxa bat da. Idatzi nahi da emakumeen inguruan, baina hala ere ez dira gizartearen parte. Edo etxean daude, edo sukaldean daude, edo haren batean. Horik dira bere lekuak. Nik eleberri historikoa idatzi nuen, Me llamo Rojo deitzen da, eta kapitulu batzuk bi seme-alaben amak kontatzen ditu, bere begien bitartez kontatzen du istorioa, eta sekare ez da ateratzen etxetik. Bera ama da, bi seme-alaba ditu eta bere ikuspegitik kontatzen da eleberria. Both clothes and gossip. Badago emakume judu bat, etxez etxe doana, arropak saltzen, eta berak sakabanatzen ditu zurrumurruak. Berak nabigatzen du hiritik. Beraz, emakume horren bitartez, istorioa ikus dezakegu, hiriburuaren historia ezagutu dezakegu, baina ez bestearena, klase ertainekoa delako eta ezin delako kalera atera. Orain ez da horrelakoa, emakumeak kalera ateratzen dira, baina orain dela 100 urte hirietan, emakume musulmanak hezkuntza eta kultura izan arren eta haremetan egon arren, kultuak ziren, hau da kultura zeukaten eta prestakuntza zeukaten, baina ez ziren ateratzen. Horrez gain, aristokraziaren ohiturak aztertzen dira, aristokrazia otomanoaren ohiturak, horrela deitu alba dira. Oso mendebalde izaera handia zuten, Abdul Hamid autokrata bat zen, baina aldi berean oso okzidentalizatuta zegoen. Hau da, mendebaldeko izaera handia zeukan, agian behartu zuten islamista izatera, baina aldi berean, baltzak irakurtzen zuen, pianoa jotzen zuten, eta oso gauza okzidentalak egiten zituzten. Bien, bitartean, emakumeak esklaboak ziren, gizonek esklabizatzen zituzten, baina nahi zuten sofistikatuak izatea eta aristokratak izatea. Beraz, oso gai konplexua da. Nik eleberri bat idatzi nahi nuen emakumeekin. Eta gainera, hasi nintzenean,
Eta orain, adin honekin nire helburua da emakumeen begietatik kontatzea istorioak. Nobelista izateko besteen ahotsak eman behar ditugulako ezagutzera. Askotan irudikatzen ditugu munduak eta gero eta gehiago kontuan hartu behar da emakumeen ahotsa eta nik hori egitera behartzen dut neure burua. Eta niretzat zoragarria da autoimposizio hori, ikustea mundua emakumeen begietatik. Hau da, pertsonaia femeninoen ikuspegitik, askok esaten dute nahi dudalako zuzena izatea. Hau da, egiten dudala hori politikoki zuzena izateko. Eta ez dut hori egiten horregatik bidezkoa izan nahi dudalako baizik emakumeekin. Eta ez ditudalako emakumeak erredikulizatu nahi. Momento en el que podemos ampliar esta conversación. Yo creo que hay algún micrófono en sala para poder realizar las preguntas, los comentarios, intervenir en esta... Oh, there were real people here. intervenir en esta conversación. Vamos a ver si tenemos ya... Sí, tenemos aquí una mano de momento en esta segunda fila. ¿Qué les dirías y qué les harías a los autores de la pandemia actual? ¿Qué les dirías y qué les harías a los autores de la pandemia actual? To authors, what does he mean? Authors, maybe. Autors significa autores, no sé qué... I don't think this is a pandemic. I don't think we are experiencing something that is... Galdera da, ea zer diren egileak? Nik uste dut. Hauze ez duela inork antolatu, suteak eta terremotoak bezalaze. Agian, zerbait gertatu zen Txinako hiri batean eta han sortu zen birusa. Baliteke hala izatea, baina nik ez ditut askotan sinesten konspirazio teoriak batzuetan gerta daiteke egia izatea, baina nik ez dut uste inork idatzi duenik hori gertatu behar zenik. I don't want to engage in an argument with you. Baina hemen nik ez dut nahi eztabaida sortu honen inguruan. Beti galderak egin daitezke, hau da pertsona guztiek nahi dituzte galderak egin, eta nik uste dut momentua dela beste pertsonek aukera izateko galderak egiteko. Pregunta y tenemos alguna otra pregunta. No vemos muy bien por aquí las... ¿Alguien más quiere intervenir? Yes, there is a question there, yes. Sí. Badago galdera bat hor, bai, aurrera. La hago en español, ¿no? Sí. Vale. Salvo esta novela y Nieve, si mal no recuerdo, de las novelas suyas que he leído, esta y Nieve son las únicas que no están basadas mayormente en Estambul, si no me equivoco. Yes, you're right, and it is not a coincidence. Bai, hala da, eta ez da kointzidentzia bat. And also a very good question that enlightened me. Oso galdera ona da. Politikaren inguruan hitz egiten dudanean edo idazten dudanean, irudimenezko lekuak bilatzen ditut, zergatik. Askotan leku baten inguruan hitz egiten baduzu, erreala bada, mezu politikoa helarazi nahi badut, gerta daiteke mezuan hastea errealitatearekin, tokiko errealitatearekin, noski. Eta kontuz ibili behar gara, ez dut eztabaidatu nahi figura hori ona edo txarra den. Nire helburua da helaraztea ondo nire mezua. Ez dut esan nahi lehen ministro bat ona izan zen edo ez. Ez dut hori esan nahi. Ni ez naiz historiagilea baizik eta eleberri idazlea. Beraz, mezu politiko argia helarazi nahi dudanean, zer egiten dut? Eta zure galderarekin ikusi dut, nik leku horiek sortzen ditudala irudimenezkoak eta idealak nire mezua helarazteko. Eta benetan argi gera dadin nire mezua. Askotan isolatuak dira leku horiek esan bezala,
Historia aldatzen da horrela, eta gainera modu dramatikoagoan aldatzen da historia hori, eta modu azkarragoan leku isolatuetan. Eskerrik asko zure galderagatik. Si podemos esperar en el futuro visitar a través de sus novelas algunos otros lugares dentro de Turquía y, bueno, a mí especialmente me gustaría una novela o parte de alguna novela desarrollada en Izmir, que en este último libro es mencionada, claro, lejano, pero bueno, es más un deseo que otra cosa. Gracias. Okay, your question reminds me of something. Galdera honek zerbait gogorarazten dit. Batzuetan turismoa egiten du Turkian lehen irla txiki batean bizi nintzen. Eta batzuetan jatetzeko jabeak esaten zidan. Zergatik ez duzu idazten honen inguruan? Zergatik ez duzu eleberri bat idazten nire jatetxe aipatzen turistak gehiago erakartzeko? Zergatik ez duzu hori egiten? Jatetxeetako jabeek, hoteletako kudeatzaileek esaten didate askotan. Zergatik ez duzu zerbait idazten gure hotela aipatzen turista gehiago erakartzeko? Baina lehenengo aldia da turista batek esaten didana hiri baten inguruan idazteko. Izmir. Agian, harremanetan jarriko zaitut Izmireko jatetxeko jabearekin. Nik horren inguruan idatzi behar ez izateko. Que reciben los escritores en más de una ocasión, ¿no? Escriba de esto, escriba de lo otro. ¿Cuándo va a aparecer tal o tal cosa en su libro, en sus novelas? Son habituales este tipo de presiones. It's common, especially in the... Bai, hori ohikoa da, askotan gertatzen da. Batez ere, orain ez hainbeste lehen gehiago eskatzen zidaten zerbaiten inguruan idazteko. Lehen, jendeak esaten zizun, haizu, historio bat kontatuko dizut, eta horrela eleberri bat idatziko duzu. Nik uste dut eleberriak idazten dugunoi, hori gertatzen zaigula, denoi gertatzen zaigula hori. Batzuetan oso historio interesgarriak entzuten dituzu eta pentsatzen duzu, hori nik idatzi dut? Agian orain, nagoziagoan naizenean jendeak ez dita inbeste eskatzen, baina lehen, asko eskatzen zidaten. Baina adibidez, sentsazio arraro bat idazteko, edo sensación extraña, lan egin nuen gazte laguntzaileekin, horiek ikerketa egiten zuten, eta saltzaileekin hitz egiten zuten, Turkiako, Estambuleko kaletan jakiteko nola produzitzen zuten, nola saltzen zuten, zeintzuk ziren bere bizi baldintzak, eta horrela informazio asko lortu nuen. Kaleko ikerketa hori eginez, hau da, laguntzaile horiekin lan eginez. Eta, elkarrizketa asko nituen, elkarrizketa asko egin nizkien pertsona askori. Kaleko pertsona horien eguneroko bizitza ezagutzeko, nik ez dut saltzen kalean, baina eleberri bat idatzi nuen, 600 orrialde zituena, baina nola? Erdia ateratzen da nire irudimenetik, baina beste erdia lortzen dut ikerketa egiten dudalako, eta nik hori egiten dut nire laguntzaile gazteekin. Jendeak konfiantza duenean zugan, desagertzen dira aldeak, desberdintasun sozialak batzuetan, kale saltzaileek konfiantza badut ez dute ikusten alde soziala eta denetari kontatzen dizut, eta niri hori asko gustatzen zait. Batzuetan gai bat aukeratzen dut, pandemiaren kaia bezalase, eta 30 urtez pentsatu nuen horren inguruan hitz egin behar nuela. Pentsatu nuen, denbora luzez, hori aztertu behar nuela. Hala, taxista baten historioa aztertzen nuen, taksilariek askotan taksia partekatzen dute. Hau da, zuk taksia hartzen duzu eta autobusa izango balitz bezala, gelditzen dira eta beste bidaiari bat hartzen dute. Hau da, partekatzen dira taksiak. Beste bidaiari batzuekin eta nire haurtzaroan zehar, haur bat nintzenean eta Istanbulen bizi nintzenean, jendea landakoa zen gutxi gora bera, jendea ezagutzen zenuen, hasten zinen hitz egiten, taxistekin hitz egiten zenuen, eta pertsonak elkartzen ziren taxian eta taxistak gidatzen zuen elkarrizketa, nolabait orkestratzen zuen. Agian eleberriren bat idatziko dut noizbait partekatutako taxien inguruan. Askotan taxiek ibilbidea egiten duten Istanbuletik, eta bere bezeroak bizpahiru izan daitezke elkarrizketa bat izaten dute haien artean. Eta horrela,
bidaiarien ikuspegitik erakutsi daiteke hiria edo taxilarien ikuspegitik. Proiektu asko ditut, baina bizitza laburra da. Eta hauze kontatzen dizuet, eleberriak idazteko, garrantzitua delako elkarrizketa asko egitea. Adibidez, taxilarien kasuan, elkarrizketak egin beharko nizkieke taksilariei eta ziurazki jarrera irekia izango dute, baina lan handia egin behar da horretarako. ¿Está ya decidida? ¿Está trabajando ya en su próxima novela? No, maybe I should have started with that. Ez. Ez naiz ari horretan lanean momentu honetan. Ari naiz eleberri autobiografiko bat lantzen momentu honetan. 22 urte egin arte, margolaria izan nahi nuen. Eta hori kontatzen dut nire autobiografian, Istanbul liburuan, hori esaten dut. Eta orain beste zerbait idatzi nahi dut. Orain, gustatuko litzaidake beste istorio bat kontatzea. Gustatuko litzaidake margolari baten historia kontatzea. Porrot egin duen margolari baten historia kontatu nahi nuke drama guztiarekin. Eta hori da, esan dezakedan guztia. Nuestra intervención pedida. Y vamos a ir terminando ya porque el tiempo se nos termina, se nos acaba, el tiempo, la hora, ¿sí? Bueno, la verdad es que me ha gustado mucho la novela, el paso que se hace de esos grandes imperios, ¿no? Como el Imperio Otomano, al sistema nacional, ¿no? Entonces, lo ha explicado aquí también, que se cambian los símbolos, no se lucha por el sultán o por el rey, sino por una bandera. ¿Cuáles son los símbolos de las nuevas naciones? ¿Son mejores las nuevas naciones que los grandes imperios que reunían a gentes diferentes? Las nuevas naciones necesitan unos nuevos símbolos, como en la novela se ven, unos nuevos símbolos que son creados sin tener nada que ver con la realidad realmente. Y con una nueva lengua también, ¿no? Una lengua que tiene unas cuantas frases que dice I cannot say that empires were more tolerant. Nik ezin dut esan imperioak toleranteagoak zirenik jendearekin. Askotan imperioak multietnikoak ziren. Eta multietnikoak ziren hiri asko sortzen zituzten, Istanbul bezalaz, Chateaubriand etorri zen, 19. mendearen erdialdean, Istanbulera, eta itsasontzitik jaitsi zen eta esan zuen, 10 hizkuntza hitz egiten dira hemen. Persa, turkoa, arabigoa, eta Chateaubriand harrituta zegoen horrekin. Hizkuntza asko hitz egiten zirelako leku berean, bai. Denok daukagu ideal hori, tolerantziaren ideala, beste hizkuntza batzuk errespetatzearen ideala, beste etnia eta nortasun batzuk errespetatzearena, baina niretzat hori ez da aitzakia imperio bat miresteko. Imperioak oso politak zirela, ez hori ezin da esan. Imperio bat dagoenean, beti existitzen da nazio bat gobernatzen duena. Otomanoan, musulmanak ziren, gobernatzen zutenak, eta ez ziren nazio bat, baizik eta erlijio bat. Ez zuten aukerarik kristauek burokrazian parte hartzeko, ez zuten aukerarik gudarostean parte hartzeko, baina hala ere, hezkuntza maila altuagoa zuten, batez ere ortodoxoek, sofistikazio maila altuagoa zuten, prestakuntza hobea, eta hala ere zuten parte hartzeko aukerarik imperio horretan. Esan bezala, elite musulmanak gobernatzen zuen, Abdul Hamid bezalase, eta zenbat eta askatasun gehiago eman, gero eta oksidentalagoak ziren, gero eta irekiagoa zen gizartea, eta gero eta berdinagoak ziren musulmanen eta kristauen privilegioak, eta kristauen orduan hobeto egiten zuten. Zergatik, prestakuntza hobea zutelako, diru gehiago irabazten zutelako, eta hori da Abdul Hamidek ikusi zuena arazoan nire eleberrian ere bai. Hobeak zirelako artisautzan, negozioetan, gauza askotan, azken finean, eta itzitik, elitea osatzen zuten musulmanek, edo otomanoek, ondo egiten zituzten lan burokratikoak, soldaduak ziren, baina beste guztia zuten ondo egiten. Eta hori izan zen arazoa. Beraz, nik ezin dut esan onak direnik imperioak askotan, ez direlako toleranteak, eta gobernadoreak toleranteak izan behar dira zentzu horretan.
naiz eta talde batekoak izan, eta elitekoak izan, eta hori berdin dio, hau da, berdin dio alemana izan, musulmana izan, edo kristaua izan. Beti gertatzen da hori, beti dago gobernatzen duen elite bat. Baina gero, badago jende asko eta dira guztiak berdinak, hau da, maila berbera daukate. Eta aniztasun kulturala dago imperio batean, baina horrek ez du esan nahi ideia erromantikoa izan behar dugunik, edo dudanik imperioen inguruan. Horrez gain, ez dut erromantizatzen estatu-nazio baten ideia, hizkuntza bakarra duena, ez dut erromantizismorik horren inguruan. Ni gaztean nintzenean, edo nire haurtzaroan adibidez, Satopkean, Estambulera etorri zen, eta erdiak ez zuen turkoa hitz egiten, kristauak ziren. Gauza asko gertatzen ziren garai hartan. Eta kristauak eta ortodoxoak joan ziren, hiritik alde egin zuten. Eta eskolan nengoenean, 35 ginen, eta 5-6 armenio zeuden, juduak zeuden, musulmanak zeuden, baina ez zituzten ondo tratatzen. Besteek ez zituzten ondo tratatzen. Abertzaleek ez zituzten besteak ondo tratatzen eta esaten genien. Hauze, Turkia da, hitz egin turkoa, mesedez. Beraz, ezin dira estatu-nazioak idealizatu. Ezta imperioak ere. Pues si no hay ninguna otra petición, no sé si hay. Hola, sí. Sí, perdón. Sí, otra petición tenemos, sí. Sí. Bueno, le quería preguntar sobre, más una cuestión... Vale, perdón. Una cuestión sobre, bueno, en general, sobre lo que está sucediendo en el mundo respecto al autoritarismo, ¿no? Y el éxito que están teniendo movimientos autoritarios, bueno, que en algunos casos se denominan como el nacionalpopulismo, ¿no? Y pues todo lo que está generando, ¿no? Pues el liderazgo de Trump o de Putin, o bueno, en otros países también, bueno, el caso de Turquía también, aunque sea con otros elementos, bueno, en Filipinas hay un movimiento también, pues un gobierno, pues, o sea, un líder muy yes, autoritario. I understand your question. Sí, la pregunta, sí, ¿cómo ve eso y cómo está Bai, ulertzen dut zure galdera. Yes, I ocurriendo? understand your question. Sí, y perdón, y si de cara al futuro, ¿qué reflexión podría hacer de cara al futuro o sea, qué razones podría haber para el optimismo teniendo en cuenta esta situación, ¿no? que está ocurriendo? I am a normal person. I always want to be optimistic, of course. Pertsona normala naiz eta beti izan nahi dut baikorra. Yes, there is a strong right-wing Ezin dut hitz egin horren inguruan. Ez dakit joera erradikal populistik dagoenik eta horrek dena bukatuko duen. Ez daukat oso argi. Nik erantzun bat eman dezaket, argiagoa dena. Ziurazki, astebete barru jakingo dugu nork irabazten duen Frantzian. Le Penek irabazten badu autoritarismoak irabaziko du eta Macronek irabazten badu beste zerbaitek irabaziko du. Nik uste dut nazionalismo eta arrasakeria honetan, gero eta handiagoa den horretan badagoela elementu komun bat. Baina zein da? Imigratzaileak. Asia eta Afrikako herrialdetako Afrika eta Asiako herrialdetako imigrante txiroek eragiten dute arrasakeria handitza eta ez da itzaki bat. Ez da itzaki, baina oso lotuta dago imigrazioarekin eta txiroen imigrazioarekin. Alemanei ez zitzaizkien gustatzen turkoak getoetan sartzen zituzten eta hori gaur egun gertatzen da. Europarrei ez zitzaien gustatzen beltzak ikustea, batzuetan ez zitzaien gustatzen beste arrasa batzuetako pertsonak ikusten bere lanak entzen dizkietelako, beldur direlako, haien beldur direlako noski, arrasakeriagatik eta beste arrazoi batzuengatik. Arrasakeria areagotu egin da. Arraza gehiago daudelako gure inguruan, arraza bakarra badago ez dago arrazakeriarik, noski. Baina normala da
pertsonek beste pertsona batzuk errespetatzea edo izan beharko luke eta eleberri idazle bezala ez dute esan behar soilik zer den ideala. Azpimarratu behar dut ere bai zergatik gertatzen diren horrelako gauzak. Hori da nire lana idazle gisa. If I Yo tendré la impresión de que he escrito un buen capítulo o un buen libro. Nik liburu edo kapitulu ona idatzi dudala pentsatuko dut, gai banaiz arrazakeria kritikatzeko eta saltzeko zergatik gertatzen den. Baina zergatia ez da aitzakia. Nik besterik gabe azaltzen du zergatik gertatzen den. Ni ez naiz arrazista, besterik gabe kontatzen du zer gertatzen den eta zergatik. Con esta cita que podemos leer en esta novela, el arte de la novela se basa en la habilidad para escribir el relato de nuestras propias vivencias como si fueran las de otros y para escribir el relato de las vivencias de otros como si fueran las nuestras. Esto leemos en esta novela de Orhan Pamuk, Las noches de la peste. Thank you. Orhan Pamuk. This is what I always say. Mil gracias por estar Thank aquí. you for saying. Hori da nik beti esaten dudana, mila esker, eskerrik asko esateagatik Idoia, eskerrik asko benetan. Y lo esperamos con la próxima novela. Eskerrik asko. Thank you. Una cosa, hay libros firmados por Orhan Pamuk, hay 50 libros firmados por Orhan Pamuk que los pueden encontrar, los pueden ver y adquirir ahí fuera. Eskerrik asko.